Herriko talde bat gara, herrian inguruan zezurgo izan dugu ipini arrazkitan. Afizionaua gara danok, eta pentsau gendun eitea bertan dago zen negozioetala. Negozio egin. Da orduan, ziginen negozio guztiegi opatzen ia gure daurien, eta bai itzazkuen gehienak. Eta orduan, atara gendu zen argazki batzuk, zer egiten daurien, zer saltzen daben, zer zelan antolatzen diren, da ikusi gendu nauren leku inguruak, lehar inguruak, eta hori zera erakusi gure izan duguna. Hori kotxe zabaldu dugu, eta ez dakigu ikustez bai, baina iritsi batzuk hartu duguz, akatz batzuk sartu duguz, gauza batzuk ez dugu zine hain ondo, baina en general zan aldugu oso ondo urtzen dagoela. Da gu posi gauz, ez da bestearen posi nago direla. Ondiok oso temperakitzi da dugu, ez dugu izen konkreto bat, izaniko argazki talde bagara, eta animetan dugu parte hartu gure dauden guztiet ikasten dugula argazkien inguruan, eta denbora pasetan dugula burutatik argazkien ataratzen. Azizki animatzen dugu zuet, gure esku guztiak itarteko. Hori bai, betitan dute gau pasa batzuk egongo direla, eta egunera zeharre ekintza batzuk egongo direla, arratzaldean gaur edi probak, datorren zapatuan dagoen ganadua azoka, eta da hola ekintza batzuk badauz, gure batzuk etorri, eta gauean musika esan duten moduan.